Iparraldeko hiru lurraldeak biltzea egitura administratibo batean, Frantziako Errepublikaren barnean, hori da iparraldeko hautetsi gehienek eta Baionako merkataritza ganberak eskatzen dutena. Horren berri eman zioten duela gutxi dezentralizazio ministroari Parisen eta elkarrizketak segitzeko Euskal Herrirat etorriko da urtarrilean. Baina nara, tartean barne ministroak hitza hartu du ezezko borobila emateko eta gainerat 20 urteko gogoeta etarekin lotzeko. Iparraldeko hautetxien kontseiluko presidente eta senatari zentrista honek dio atea bortizki itxi dela elkarrizketari gabe. Eskuineko hautetxi honentzat akats politikoa eta errespetu falta da ezezkoa ematea Espainiako prentsaren bidez. Ezker abertzalearentzat Paris Madrilen menpe dago. Eta ez da gehiago euskal problematikaren iturria, baizik eta Manuel Valls bera. Eta Lapordiko bi diputatu sozialistek berek diote denek sofritu dugula indarkeriarengatik, baina orain aurrera egin behar dela, ez dute begionez ikusten iparraldeko errealitatea kontuan ezartzea Parisen. Iparraldeko hautetsi gehienek lanean segituko dute, lurralde elkargo berezia sortzeko eta hitzordua eskatuko diote Valls ministroari horretaz hitz egiteko.